Baratzetik elikagaien transformazioko enpresetara, eta azkenean, sukaldetara. Elikagaien bidea sinplea da, baina batzuetan zaildu egiten da. Katean inplikatuak dauden katebegien arteko lotura ez delako sendoa. Nondik eta nola iristen dira gure mahaira eguneroko menua osatzen duten produktuak? Munduko beste puntan ekoiztu eta milaka kilometro egin ondoren iristen dira? Edo bertako nekazariek euren baratzetan aldatutakoak dira? Bata edo bestea aukeratu, horrek eragina du ingurumenean. Honi erreparatuz, teknika, ikerkuntza eta berrikuntza aplikaturako zentroa arlo berri bat garatzen ari da biozientzia eta garapen jasangarriaren inguruan. Helburua, ikastetxeen arteko harremanak sustatzea da, sarean lan eginez euren arteko sinergia sortu eta aprobetxatzeko. Gure proiektu honen helbururik handiena izan du da, ekonomi zirkularraren oinarri bezala hartuta, ikastetxe desberdinen elkarlana bultzatzea. Bai ikasle eta bai irakasleak proiektu amankomun batean elkarlanean ibiltzea. Elikadura da proiektuaren ardatza eta abiapuntua lurra edo hobe esateko baratza. Derioko nekazaritza eskolan burubelarri sartu dira ekonomia zirkularraren egitasmoan eta jakiekin lan egiten duten Bizkaiko beste lanbide eskoletako hornitzaileak dira. Eskola honen eskaintzak produktuen ezaugarriak, ekoizpen garaiak eta baldintzak errespetatzen ditu. Genero hautetzen dugu segun eta ze garaitan gauden. Lehenengo eta behin, gu azkenean hemen irakasten duguna, bada nekazaritza ekologikoko zikloak eta nola errespetatu behar diren eta nola planifikatu behar dan produkzio bat arau horietan edo baldintza horietan. Orduan, segun nola, noiz ze momentutan antolatzen dugun ekintzan, orduan genero bat edo beste hornituko dugu. Artxandarako hartu behar dugu. Lau txorta azelga, hortikan hartuko ditugula, bai? Berakatz freskua kilo bat eskatu dute, baina, irtendan guztia jasoko dugu. Gero rabanitoan daukagula goiko tunelean, 40 ale. Berre zenba daude, Eta horrekin hasiko bea, Javi, nahi badezue azelgakin hartu? Garaian garaiko produktuak ekoizten dituzte, kanpoko barietateak eta bertakoak, eskaintza handitu eta diversifikatzeko, baina beti ekonomia jasangarriaren arauak errespetatuz. Neguko kultiboak dira orain ditugunak, eta neguan bai hortuan bai negutegian ekoiztu aldirenak, horiek dira hornituko ditugunak. Errespetatu zeuren zikloak eta ekoizpen ekologiko bat bitartez landuak. Nekazaritza eskolako baratzetan ez da pestizida kimikorik erabiltzen, eta tratamenduak modu naturalean landareekin bertan egindako prestakinekin egiten dira. Hogeitik gora barazki eta fruitu barietate eskaintzen ditu nekazaritza eskolak, bere transformaziorako edo zuzenean sukaldatzeko. Derioko nekazaritza eskoletako bezeroetako bat elikagaien teknologiak erakusten dituzten Lea Artibaiko ikastetxea da.
Proiekturako 3 produktu aukeratu dituzte prozesatzeko: kiwia, kalabaza eta esnea. Del kiwi nos hemos decantado por una mermelada de kiwi. Kiwiari dagokionez marmelada bat egin dugu, produktuari irteera emateko. Gainera, hemen kiwi asko ekoizten da. Iaz kantitatea eskatu ziguten eta bezeroen nahiari erantzuteko aukera marmeladak ematen digu. Al cliente lo que quiere. El tema del paté de vegetal. Kalabaza pateari dagokionez kukurbitazea bat aukeratu dugu. Kontuan izan behar genituen garaiko barazkiak. El tema de verduras y hortalizas. Vale. Ahora lo que tenéis que hacer es corta la calabaza. Corta la calabaza. Muy bien. Y ahora échale limón. Nos hemos también guiado mucho por Barazkietan oinarritu gara, kontutan hartu ditugu intolerantziak, alergiak eta egokia da ere vegetarianoentzat. ¿De acuerdo? Vale, entonces empezaríamos a romper y veis que ya empieza a romperse. Qué guay. Vale. El tema del queso fresco, somos una zona en la cual realizamos Gazta asko ekoizten da eskualde honetan, eta gazta freskoak naiz eta produktu galkorra izan, aukera asko ematen ditu eta modu errazean egiten dugu. Podemos realizarlo de forma sencilla. Elaborazioan ez da kontserbatzailerik erabiltzen eta bizia luzatzeko egiten zaizkien tratamenduek ez dituzte jakien propietateak eta ezaugarriak aldatzen. Kalitatezko berme honekin iristen dira Artxanda, Leioa eta Galdakaoko ostalaritza eskoletara. Hauen sukaldeetan ere prestatzen dituzte Derion ekoiztutako barazki eta frutak. Filosofia da hori, bertan ekoiztutako produktuak, Derion ekoiztutakoak, markinan transformatu egiten dira, eta gero, adibidez, Galdakaora eramango ditugu eta bertan probau. Bererekuan ez dagoen zaborra. Orduan, zer egiten du? Baina proiektua harago doa. Ikastetxeak elkarrekin harremanetan jarri ditu. Zentro ezberdinetako ikasle eta irakasleek elkar ezagutzen ari dira. Batak bestearengandik zer ikasi dezakeen ikusi du, eta baita ere zer eskaini dezakeen. Indarrak batuz, emaitza aberatsagoa delako. Azkenean plateretara iritsi diren jakiak bertan ekoiztu, prozesatu eta kozinatu dira. Egindako bideo honekin bertako ekoizleen lana eta bertako produktuen balioa handitu dira ingurumena errespetatuz. Baina zikloa ez da ixten, lurrari emandakoa itzuli arte. Fase horietan guztietan hondakina sortzen dira, eta hondakin horiekin, inbeharrean sakarrontzira bota, saiatu behar gara pixkat, balio erantxea edo topau. Orduan, gune ezberdinetan sortzen dira zen azpi produktu horiek, nahi ditugu ere birvalorizatu, konposta egiteko adibidez, edo beste produktu batzuk ekoizteko. Konposta nekazaritza eskoletako baratzen ongarria da. Ziklo bati amaiera eta beste bati hasiera emanez. Gure asmoa da, ekonomia zirkularreko esperientzia hau beste familia profesionaletara zabaltzea, edatzea, ekonomia zirkularra honetan, berrerabilera, produktuek merkaturatzea eta ahalik eta denbora gehienan merkatuan egotea, horrelako edukinak eta lantzen ditugu ikastetxeekin eta ikasleekin nola ez.